Bambiru, Bambiru, probatzen, probatzen, bai? Hemen Josemiel Barandiaran, ataundio zuzenean, nire bizitzako unerik esanguratsuenen berri emateko. Familia apal batean jaio nintzen, oso herri eder eta xarmangarri batean, kondeira fantastiko zinguratuta. Baina egun batean, herritik joan nintzen, ikastera. Nire lehenengo indusketa lanean, Euskal Herriaren historia aurreak eta euskal mitologiak lotura estua dutela erakutsi nahi izan nion munduari. 1916ko udan, Argarbiko trikuarriaren aurrean nengoela sator zulo bat topatu nuen. Ura astindu eta zer aurkituko eta giza masailezur bat. Orduan, artzain apal bat ikusi nuen mendian zioala, eta inguru hartan bizi ziren gentilei buruzko kondairarik ezagutzen ote zuen galdetu nion. Gelditu eta pentsatzen jarri zen, ondoan eseri zitzaidan eta kontatzen hasi. Behin, gentilak mendian dantzan ari zirela, odei bat ikusi omen zuten. Etzen beste odeiak bezalakoa, distira egiten zuen, eta oso bizkor hurbiltzen ari zen. Gentil jakintxoarengana jo zuten erantzun baten bila. Odeiari begiratu, eta honela esan zuen gentil jakintxua. Jaio da Kismi, iritsi da gure arrazaren amaiera. Eta gentil guztiak korrikan hasi ziren, eta harri handi horren azpian sartu. Hain zuzen ere, ni eserita nengoen harriaren aldera zuzendu zuen artzainak. Atza. Orduan txe ulertu nuen zeinen lotura estua duten Euskal Herriaren aurre historiak eta euskal mitologiak.